zen gauza batzuk, orain korreotxo batzuk, bakitze, gero bazkaldingot, gero siesta batakot. Eta gero Tolosa buelta, ze bihar planazo daukau. Bueno, orain, esan izan bezala, gauza tramite batzuk ime ditut. Tramite batzuk, en plan, uniko lanak, aurratzen behar, gero korreo parat bile ditut, eta hoi guztien da gero bazkaldun dut. Hemen nahi nahiz, gaurko bloga, atzoko bloga, programatzen. Bia, kontatuko izuet, zenbat gauza jarri baituten. Lehenengo izenburu bat azalpena hoi, bide guztan ikusitzak ez zuezuek. Gero, nahi baldin bait, erreproduzio zerrenda bere jarri, baita jarri dut. Gero hemen galdatzea aurrentzako edukia dan edo ez. Gero galdera pare bat, kontzeptu kapitulo automatikoak horien ingurun. Eta gero etiketak. Hau ez duzu ikusten, baina dia bideo bat posizionatzeko edo bideo bat interneteko txoko baten sartzeko. Gero galdatzeit bideon daun hizkuntza. Eta gero ja nik dena hola ustez, baina iruzkina, prolazio, kategorik, horako denetan igual uzetela. Zeben jarrita, eske dena bloga dia, oen gablogenak dena bloga dienez, dena igual gatzea. Eta gero jarri behitut. Azpiditulok batzutan hartzeizkit eta bestatutan ez, gaur hartu izkit, bida, automatiko ditu, sonik ez dutetan, nik bat aktibatu automatikoki. Gero mailerako pantaia nik erabakitzet. Leheneko bideo guztietan jartzen nuen bi bideo tarpidetzekoa eta oen gablonetan jartzet zerrenda, erreproduzio zerrenda gablognana arpidetzekoa eta bideo bat. Eta bideoa da, oantxe esan bezuet, ikuslantzat honena. Automatikamente ditu behar, hasik ez errez. Nik ite jotet esan jarri horiek. Gordeta txartelak, hemen erretzen interdenen hoi, baita hemen galdatzei prozesuetan, baina nik gablogenetan ja ez, porque hile zurre bisatzen dena minutu, zamantan saietan ezakize, oso ja erabaki nukentzea. Eta baina bakarrik gatzen zait, portada gehitu jot, eta bakarrik gatzen zait programatzea dala gaur, abenduak 7, 20:45, bideo guztik bezala, hau alde mazura nengo bideo gatu, egunero 20:45 dela bideoa, eta estrenaldi bizagartzet, gisa gartzet. Lehenengo zuzenen ikustezuenak ezin izaurratu ikustezuet bideo guztia. Eta ben, estrenaldia konfiguratzet eta erabakitzet, ze diseinu, eta zenbat minutu. Jartzetela diseinu gara ikidea eta minutu bat. Eta behin ingot, nekin ingo zuen. Jaben dein nahin da, estrenaldi ez dela jarrita, jongo ganea, gorde. Eta gordea. Txek! Eta orduan jadukago hemen, ikusteko, estrenaldi modun igota dabela. Listo, ja bazkalduta, eta dena, ja de hecho gaua da, osea, bia etxaldeko 6:30 eta gaua da ja, que depresión. Hasiko egin dutxatu, motxilain, eta Tolosa goaz. Listo ba. Motxila indata dena, Tolosa goaz. Bueno, kaixo, mikrokin itzitet eta bajo, Tolosan nago, baina Tolosa jatu naiz, eta nire familikok lotan daude. Orduan ba, ez molestatzeatikan, guiten got, bale? Sin más, nator, hausnarketa batekin zeia, pare bat pertsonak idaztiate, eta dura mateit, pixkat. Bueno, aurreko bideo baten esaten dietan nahola. Eta sin más, naho dietan pixkat gesteko, ze bueno, dantzarian ez dakizuen bezala, eta dantzari bezala, belaunak sufritzen hasi zaizkit pixkat. Eta nik
bueno, sin más. Ia hankaz kozkat, iztar asko kozkatola, eta asko pixatziate. Eta orduan komen zait pixkat gestea, sin más. Belaunak ez sufritzeko. Eta beste zergatik. Eta honekin lotu nahi ez pixkat, lodifobia eta egun hauetan gertatzen gauza guzti horiek, komentario horiek. Sin más pixkat. Horren ingurun hausnartzen ator. Eta simplemente nahi nun esan askotan ez norbaitek argaltzunen hola aste gehala tipo ai ze guapo zauden zenbat argalduzun bida hori nola jarrian holako komentario ekidin inbaitu nik baita entzun ditute osea nik bere garaien baik izan nunun eta argaldun ditu 20 kilo eta mundu guztiak ala ze guapo zauden ezak ze gero baita entzun jendeen plan ibai kontuz, pasatzen aizea, argalegit zaude, holako komentario baita ekedin inbaiteu. Vale? Ze ez dijoa zo ez dut lortu nahi duna. Osa, nire ustez komentario gokina da, jo ibai, argalo ikustizu, dena ondo, osa ez, ibai argalegit zaude, jo ibai, aldatut ikustizu, eta argalago, zeo zeiten kiloren asizea, o simplemente aldatuzu, o estresada, o, bueno, sin más, zargalduntzea eta jazta. Arazun bat maukazu, lasai eskatu laguntza, esate baizuz, ez baizuz zer esaten, bai jazta, ez sartuko. Ja, oso estremo baldin bada, bai, baina nien egon argal ninen. Argal, oso dinolako, ikizen duen, eta gokilo argaldu nitulako. Eta hoi, eta gero eta gertatzea, gabon hauetan, bazkari pilo bat dauzkau. Eta bazkarietan pilo bat jate dugu. Eta do jendea pilo bat jateuna, ni, adibidez. Eta gizen dituna. Eta do jendea pilo bat jateuna, eta zuna gizen zen. Orduan, komentario de, ez jaren beste gizen digu, zea. Ba, gizentzeko, joaski igual digu, gizentzeko, jateko, eta gozatzeko. Ez, eruditzen zait. Eta ez jan nahi norbaitek, ba ez jateko, jazta, jantzuk bere platera, eta bestela bere platera gorde hurrengo guneko, odan adalakoa, baina jazta. Osea, kontuz ganariakin, kontuz. Eta hauetan benetan oso arriskutsua da, eta zaindu berko genuke. Orokorren urten zehar, baina da hauetan honetan kontuz mesedez komentariokin. Batez ere ikustu zuen horbait, oikok ez dian gauzak egiten, tipo ez du jaten, asko da jaten da mutu eta horrengo gunean. Kontuz horreko gauzakin benetan. Eta simplemente gozatu, jan nahi zuen kopurua, osea, eski jazta ez da osasun txuan edo ez, jan nahi zuen agun hauetan, ta jazta. Basako jadia, lau bazkari, danfari, ta jazta. Osea, benetan. Eta gero ja, rutinakin voltatuko zate, zuen oiko dieta, ze dieta egun egiten, orduan, ez kezkatu horrekin, bale? Eta beste guztiri, arazoka zuen nahi, benetan, lasai hartu, jan nahi zuen kopurua, lasai biliarekin, eta beste guztiri kontuz komentariokin. Eta bueno, hau esan da gero, bideo agurtzet ez daukat asko esateko gaur, izan da literalmente etxe neon gauzakiten, eta tola esatorri, orduan horrezunak eta oso ertu nahi hemen, eta, bueno, jazte bete pasada, egun irurogeita marra arpide moneta jatu gea. Osea, berrogeita marretik irurogeita marrea, hogei daude, eta zazpi bideo bakarkiko ditut, lipatzen egin izan maitzakin, gogatu erronkak jarraitzeulez, gaiatu egun irurogeita marra, orduan bideo bakitzen arpidun berri bat, lortze bat. Baiatuko gea, egun irurogeita marra, eta, hoxe, betiko ostakin agurtzen naiz. Bueno, lehenik eta bien eskerrik asko arpidetu zaten guztiri, eta arpidetzeak zaten guztiri, komentatzea zen guztiri, ja, bideoro komentari batzuk genitzen ikusten, bideo bat esgertzitut, ez ditut erantzuten ze, topena gogun hauetan, bihar goizan jarriko naiz, osea, bideo ikuste zueneko goizan jarrenez komentario guztik erantzuten, eta, betiko ostakin agurtzen izela,
like eman, arpidetu, kanpai aktibatu, iruzkindu eta partekatu ez lagun artean. Eta ikusiko gea, biharko bideon. Agur.